Zerresan ugari ematen ari da Kataluniako prozesu independentista. Euskal Herri osotik bezalaxe, bai Euskal Herriari ekimenetik, ere gertutik jarraitzen ditugu bertako gertaera eta pausoak. Euskal Herria eta Katalunia bi nazio erabat ezberdin izanagatik, bizi ditugun ukazio eta inposaketek elkar gerturatzen gaituzte. Bai eta gure buruaren jabe izateko borondate eta borrokak ere. Hitzaldi honen helburua, Kataluniak bere buruaren jabe izateko abian duen prozesuaren azken xehetasuna jakiteaz gain, prozesu horren hastapenak aztertzea eta egun kataluniar gizarteak eta bertako herri mugimenduak izan duten papera azaltzea da. Bide horretan, independentista saretik ematen ari diren pausoez ere hitz egiteko parada eskainiko digu hitzaldi honek. Nola ez, hitzaldeira bertarautakoek ere galderak, ekarpenak egiteko tartea izango dute. Hitzaldia Tolosako Euskal Herria plazan kokaturik dagoen topik gunean burutuko da. 2014ko urriaren 28an, asteartea. Iluntzeko 7etan hasiko da hitzaldea, baina aurrez, 7 gutxietan elkartasun argazki herrikoi bat burutu asmo dugu aipaturiko plazan bertan. Parte hartzeari dagokienean, ANC-ko Asamblea Nazional Katalanako lehendakari ordea den Jaume Marfani eta independentistak sareko Esti Mujika izango ditugu hizlari. Eta bideratzaile lanetan, Martxelo Otamendi Berria egunkariko zuzendaria izango dugu. Besterik gabe, gonbidatuta zaudete nahi duzen guztiok hitzaldi honetara.